Arrion berriazale, Orozkotik, gaurko diosala, korrikaren ostiral honetan, bi egun falta zaizkigu, korrika amaitzeko, eta hemen txegabiltza gaur goizean Bizkaia eta Araba tartean saltoka, Amurriotik irten berri gara, eta pixkanaka korrika hemen dator Orozkon sartuko da orain. Ondoren Laudion izango gara, ordu batak laurden gutxi aldera, eta Bizkai aldera hartuko du handik, besteak beste Basaurin izango gara bazkal orduan, Galdaka hon ere bai, eta arratsaldean Durang aldera joko dugu, zazpiar laurden gutxi aldera izango da korrika Durangon, atzo atzera penez ibili zen, baina gaur puntual dabil, beraz kilometro hartu behar duzuenok eta korrika ateratzeko asmo duzuenok orduan eta puntual azaldu. Beste hor bat ere bai, korrikan ateratzeko asmo duzuen ontzat, betoak amaitu dira. Aurreko korrikan baino 11.000 peto gehiago erosu dituzte, 46.000 peto baino gehiago, eta atzo agortuak ziren dagoeneko, beraz, kilometroa erosia dutenek, lekuko eramango dutenek, bai izango dituzte petoak, zenbakia dutenak, baina gainerakoek zoritxarrez ezingo dituzte erosi agortuak direlako. Aurreko egunetan esan ari gara, aurreko aldietan baina jende gehiago sumatzen ari ginela, furgonetetako kideek ere hori bera esaten ziguten, eta petoak amaitu izanak ere erakusten du aurreko eta baino are arrakasta handiagoa izan duela korrikak. Arratsaldean esandakoa Durangaldean izango gara iluntzean, ondoren Gipuzko aldera hartuko du korrikak, Eibarren izango da besteak beste, eta handik Debabarrenera joko du, eta Goierrin ere izango da gauean. Goizaldean berriz, azken 28 urteetan lehenbiziko aldiz, Larraiztik igaroko da korrika, Berriarean izango da, eta gure berri izango duzue.